Bektoreak. Partikula baten posizio aldatzean, aldaketa horren berri eman nahi badugu, partikula hori mugitu den distantziaz gain beharrezkoa da mugimenduaren norabidea ematea. Zenbaki bat eta norabide bat behar ditugu. Bektoreak erabiltzen ditugu. Bektoreak geziak bezala marrasten dira partikula bat desplazatuta mugitu da A bi bost puntutik B lau sei puntura A bi bost puntutik B lau sei puntura Bitik laua biunitate eta bostetik 6a bat hori da egin duen bidea bi horizontalki eta bat vertikalki Desplazamentuari hori dagokion vektorea AB vektorea izango da. Hau da, A puntuan zegoen eta B puntura mugitu, mugitu da. Atik, bera, gezia ben paren. A, B bektorea. Edo, V vektorea. Non, bi vektor, horren, bi koordenatuak edo osagaiak emango ditu. V azpi bat edo, V azpiekiz, eta V azpi bi edo, V azpi. V azpi bi edo V azpi i. Edo X azpi V, I azpi V. Osea, letrak eh, ezberdinak izan daitezke. Bektori hori, nola bilatzen da bektori hori? Ba, egiten den desplazamentua baldin bada, egiten den bidea, bukaerako puntuaren abtisari, asierako puntuaren abtisakendu. Horizontalki egiten duen bidea jakiteko. Eta bukaerako puntuaren i koordinatuari, hasierako puntuaren i koordinatuak kendu jakiteko vertikalki zenbaterainoko mugimendu edo desplazamentua izan duen. A be vektorea nola lortuko dugu? Iritsi gea laua bitik hasita eta bukatu dugu 6en 5ten hasita. Lauken bibi 6 ajunda 5tetik bat. Hoiek dira vektore honen osagaiak edo koordinatuak. A puntutik B puntura eramagaituen vektorearen koordinatuak desplazamentoa bi unitate eskuinera eta bat goruntz. Orduan, vektorearen koordenatuak edo sai e, osagaiak bi eta bat artisa ordenatua. AB vektorea berdin bi bat. A eta B puntuak A puntua jatorri puntua da eta B puntuari muturra deitzen zaio. Pentsatu hasierako puntua jatorria izan beharrean aurrekoa 2 bost zazpi badala eh? A prima eh? lehenengo A jatorria, minus zazpi badala. Eta vektorea berdina bi bat bidea egiten degula. Zein izango da vektoreo honen guturra azten gara. Hasiera baldin badako minus zazpi bat puntuan eta vektorea da bi bat zein izango da bukaera, Bektoria lortzen da, bektoriaren koordenatuak edo osagaiak lortzen dira, bukaerari asirak enduz, bukaerari asirak enduz. Bektoria ezagutzen da, bukaera ez da ezagutzen, bukaerari kentzen diogu hasiera ken minus zazpi, gehi zazpi. Eta hasieraren ordenatua iren balia bat bada, ba, bukaerari kentzen diogu bat. Hau da, bi lortzen da, bukaerari zazpi ezarriz, eta bat ateratzen da, bukaeran, bukaeran dagoen puntuaren ordenatuari minus e, bat kenduz. da, bukaeraren, bukaera edo muturraren puntuaren koordenatuak izango lieke. Zazpi beste aldera bidaliz minus bost, eta bi. Hori izango da, bektore berri honen muturrak dauzkan koordinatuak. eta partikula mugitzen baldin bada bi unitate eskubialdera eta bat goruntze ginez, baina orain jatorria bestea da, beste puntu bada, bat minus iru puntuan dago jatorria, zein puntutan egon golitzeke muturra, egiten dugu ariketa. Jatorria bat minus iru, bektorea bi bat. Nola lortzen da bektorea? Muturrari, kendu jatorria, muturrari, kendu jatorria. Muturra ez dakigu zein den. Muturrari, baina jatorria bai, bat minusiru. Kendu bat, kendu minusiru, oda ezarri harri iru. Bueno, vektorea, lortzen da, muturrari, kendu jatorria. Muturrari, kendu jatorria. Berdintzen baldin baditugu bi ateratzen da, kenketa hau eginez, eta bat ateratzen da beste hau eginez. Giltzapen, bi ateratzen da lehenengo kenketa ginez, eta bat, bigarren kenketa ginez. Hau da, minus bat beste aldera bat zera, eta iru kentzera. Bektore honen edo kasu honetan, noraino iritsiko da partikula, mutur honetaraino joango da partikula, eta muturroren koordenatuak izango dira, iru minus bi. Bektore baten koordenatu kartesiarrak. Bektore baten koordinatu kartesiarrak koordinatuak, bektorearen jatorritik muturrera joateko egin behar den bidea, erakusten duten bi zenbaki dira, x eta i, osagaiak. Zein dira bektore hauen koordinatu kartesiarrak? Atik bera mugitzeko ze bide egin behar da? Horizontalki bat, bi, iru, lau, bost, 6 eta gorunz bat, bi, iru, lau, Bektore honek eramaten gaitu puntu batetik a puntutik be puntura. Bidea hori eginez, eginez. Orduan, bero osagaiak dira vektore hori marrazteko egin behar den bidea markatzen digun markatzen diguten zenbakiak 6 lau, koordinatuak. B a vektorea, zergatik B hasi eta A bukatzen dugu. Bezia A puntuan dauka. B puntuan hasi eta mugitu behargia. Lehenengo horizontalki Bat, bi, iru, lau, bost, sei, ezkerraldera, minus sei, abdisa. Eta ordenatua bat, bi, iru, lau, beruntz. Bektore honek egiten duen bidea da ezkerraldera eta beruntz. Bere, osagaiak edo koordinatuak, minus sei, minus lau. Bektore honek eramaten gaitu, p puntutik, ku puntura, gezia, ku puntuan dago. Muturrean, kaerako puntuan egin beharreko bidea da lehenengo beti horizontalki bat bi hiru lau bost sei eskubi aldera sei positiboa eta beruntz bat bi hiru lau minus lau P-ku vektorearen osagaiak edo koordinatuak sei minus lau Q P kun hasi eta P puntuan bukatu Q P vektorearen koordinatuak dira hasi Q puntuaren gainean eta lehenengo eskubi aldera. Ba, e, lehenengo horizontalki, ezkerra, bat, bi, iru, lau, bos, sei, minus sei, mugitzen gehalako. Bat, bi, iru, lau, goruntz, 6 lau dira, q, p, vektoraren, koordinatuak. Eta vektore bat ezagutzen badin badegu, eta bere muturra, zin da bere jatorria? A puntutik, B puntura eramaten gaitu. Vektorea ezagutzen da, baina A puntua ez gogoratu abe bektorea lortzen dela, edo dela, vektore horrek egiten duen bidea erakusten digute bere koordenatuak. Eta bidea da, nun bukatzen dugu, nun nasita. Nun bukatzen dugu, nun nasita. Bukaeraken hasiera, bukaeraken hasiera. Esan da da, bekena. Bueno, ba, hori praktikan jartzen baldin badegu, hasierako punta ez da ezagutzen, baina muturra bai, eta ere bai, vektorea da irubi, nola lortzen da Bektore hori nola lortzen dira koordinatu horiek? Ba, bukaerari 0 kendu hasiera, ez da ezaguna. Bukaerari 6 kendu hasiera, ez da ezaguna. Nola lortu da minusiru? 0 ken x eginez. Nola lortu da bi? 6 ken i eginez. Hori ghitxapen hartu eta x eskeraldia iru eskubialdera bidaliz, x zenbalea da? Ortizale maila iru da i ezkerraldea bidaliz, i da, seiken bi, lau. Lortu ditugu, a, vektore honen jatorria den puntuaren koordinatuak. Batzuetan, itz egingo dugu, vektore bati buruz, bere jatorria eman gabe. Hau da, bakarrik bere koordinatuak edo osagaiak adiraziz. V vektorea, izena minuskulaz kasu honetan. Vektore hori, kokatu daiteke edozein puntutan. Eta beti, vektore berdineta zitze egiten haituko gea. Lau minus bi, eskubialdera lau, eta beruntz bi egiten dituen, bidea egiten duen vektorea da. Hau, ube vektorea da, bat bi iru lau, bi bera. Hemen, hasiera, eta hemen muturra. Ube vektorea. Baina, hau ere, ube vektorea da, Naiz eta beste puntu batean, kokatuta egon, eh, jatorri puntua ez berdina dute, baina bektore berdina eta egiten egea. Bat bi irulau, bat bi beruntz. V vektorea bat bi irulau eskubialdera, bi beruntz. Eta V vektorea bat bi irulau eskubira, bi beruntz. Bi vektore berdinak dira, koordenatu kartesiarrak berdinak dituztenean. Bektore berdinetaz hitz egiten ari gara. Bektore baten koordenatu polarrak eman daitezke bektore baten koordinatu polarrak. Horretarako behar dugu R eta argumentua. Argumentuak bektorearen norabidea emango digu. Eta R edo luzera edo distantzi hori izango da bektorearen modulua. Formulak gogoratzen ditugu R zen R, koordenatuko artesiarrak aptisa berdi, gehi ordenatua berdi. Eta argumentu abiatzen zen, arko tangente izatiek izeginez. Horretarako, bektore baten koordinatu kartesiarrak komeni da jakitea. AB B, bektorea, 6 eskubialdera laugoruntz. B, A, bektorea, B puntutik A, e A puntura. Asi ebendik, eta minus 6, minus lau. P, Q, 6, minus lau. q P puntura, Q, P vektorea, minus 6, lau. Koordinatu kartesiarrak jakin eta vektore hau kokatzen baldin badegu, marrazten baldin badegu, koordinatuen jatorrian, 0,0 puntuan, erresago egingo dugu. AB vektorea kokatzen dugu, X eta I ardatzatu eta 0,0 puntuan. Orduan, bere koordinatuak esan dugu, 6 lau, bale koordenatu jakin jakinda, koordenatu kartesierrak esaten digute vektore horrek jatorritik muturrera inoko, muturrera mugitzeko egiten duen bidea. Koordenatu kartesierro hiek hartu eta aterako deu vektorearen modulua. Koordinatu polarretan emateko behar dugun erre horren balioa. Zei berbi lau berbi, bi erramairu. Eta argumentua izango da, bektore horren norabidea emango digun angelua. Zenbatenoko zenbate aldapa duen vektore horrek. Lehen kuadrantean dago, angelua zorrotza. Arko tangente lauseiren, hogeita mairu koma zazpi. AB bektorea koordenatu polarretan. Bea, benazietan bukatu. Bere koordenatu kartesiarrak, minus 6, minus lau. Artu koordenatu kartesiarrak, eta lortuko dugu vektorearen modula, vektorearen modula biatzeko, edo erre biatzeko formula. X berbi, gehi berbi. Minus 6 berbi, minus lau berbi. Luzera berdina da. Bi erro Angelua. Bukaera puntua, irugarren kuadrantean dauka. Hortuan, angelua, hau dena. Euntalaro gehi, gehi, hogeita mairu komazazpi. Arko tangente, minus lau zati minus 6 egin lortuko degun angelua. Bea, vektorearen koordinatu polarrak, hoiek izango tira. PQ vektorea, -ku, laugarren kuadrantean, P puntutik Q puntura joateko, se minus lau, karte Vektorearen modulua, edo behar dugun R, berdina angelua. Laugarren kuadrantzea dagoenez, lortuko dugun angelua arko tangente minus lau zati zei eginez, iruren eta irurogei, ken, hogeita mairu koma zazpi. Angelua. PQ argumentua. PQ puntuaren koordinatu polarrak, hoiek izango dira. Eta, Q asi eta P bukatu, bigarren kuadrantean. Bukatzen du vektoreak. Bere koordenatu kartesierrak. 6 lau. Oien arabera koordinatu polarrak. Bektore hau koordinatu kartesierretan. Bektore hau koordinatu polarrak. Zein dira bektorearen koordinatu polarrak? Bektorearen modulua edo R zenbaki hori. Erro, minusei berdi, lau berdi. Bierra mairu berdina. Angelua, bigarren kuadrantean dagoenez, arko tangente lauzati minus 6 egin edo hortzen degun angelu hori, hori eundan arrogei ikendu beharko zaio. Hor daukagu, vektorearen norabidea emango digun angelua, argumentua. Vektorearen koordinatu polarrak idatzitakoak. Vektore baten koordinatu kartesiarrak jakinik, polarreta, polarrak, aurkitu daitezke. Edo, Koordinatu polarrak ezaguturik, kartesiarrak aukitu daitezke. U vektorea koordinatu polarrak, U vektorea koordinatu polarrak, U vektorea modula lau eta x haren alde positiboarekin osatzen duen angelua, egun dagoi gradutako angelua. La unitate, eta buelta, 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 egun hogei gradu mugituz, puntu horretara iristen gea. 0,0 puntutik puntu horretaraino marrazten degun vektorea izango da u vektorea Bere koordinatu polarrak lau eta unda hogei. U bektorea 6 distantzia, 6 modulua luzera eta x ardatz zati positibarekin osatzen duen angelua berreun eta iruro gehietan bar. Iru angelu zuzen, unea ino. Bendikasi, eta unea Ezagutzen dira, horien, marrazkia, eta koordenatu polarrak. Eta kartesiarrak, u vektorearenak, x formula, erre bider kosinu argum, argumentua, lau bider kosinu argumentua, kosinu onda hogei, kosinu onda hogei, irurogei entximeletan dago, Ordon da, minus kosinu irurogei. Eta kosinu irurogei bat biren da, minus bat biren, minus bi. I, ordenatua, bigarren osagaia, lau, modulua. Bider, sinu argumentua. Sinu hon dagoi, irurogei dago, sinu irurogei berdina. Sinu irurogei, erro iruzatibi. Lau erroketaren erdia, bi erroketa. Oiek izango dira, u vektorearen koordenatu kartesiarrak. Hau da, u vektorea, izango genduke dela, minus bi, bi erro iru, vektorea. Ubi vektorea. zei modulua, erre, eta berreun eta mar argumentua. Ekiz, ardatz pozitibarekin, osatzen duen angelua. Koordinatu kartesiarrak, ekiz, moduloa, erre, bider, kosinu argumentua. Kosinu berreun eta iruro gaita mar. Zero, berreun eta iruro mar, lautako angeluari, Naokon sinu minus bat kosinu 0 kosinu 0 sinu minus bat. Vektore horren koordinatu karteserrak bizakoak dira 0-6 0-6 eta polarrak sei luzera modulua eta perrehun eta hirurogeita hamar argumentoa orduan vektore bat koordinatu polarretan jartzen diggunean R hau izatez vektorearen modulua da. Eta beste hau, argumentua, x ardatz alde pozitibarekin osatzen den angelua. Bi vektore berdinak dira, koordenatu polarrak berdinak dituztenean. Bukatzeko, vektore baten modulua gogoratu. Vektore baten modulua. U vektorearen modulua. Egiten duen bideak laguntzen digu modulua bilatzen osagai bat, bestea horizontalki, vertikalki. Pitagorasen teoreman oinarrituta dago, eh, vektore baten moduloa ba, neurri hau kalkulatzea izango da. Hau berbi da oinarria berbi eta altuera berbi. Orduan, vektore baten koordinatuak ezagutzen baldin bat dira. Bere moduloa odela, horrela marra, eh, adirazten da, matematikoki, marra vertikalak erabiliz. Vektorearen modulua da, erro, osagai bat berri, gehi beste osagaia berri. Koordenatu bat berri, gehi beste koordenatuaren karratua. Eh? Pitagora zen, oinarriturik dagoen formula bada. Zenbatekoa de honen modulua hartu. Osagaiak edo koordinatuak, eta vektorioaren modula onera idazten da, undu idatzi, da berdin. Erro bat berri, gehi beste berri. Ogeita gehi bederatzia maseiren. MKT. Larrunetan bederatzia maseiren. Amazigin errokaratua lau da, orduan, kentzen digu erroketa, eginez. Eta, laren eta bederatzi zizmakia, erroketaren barnean gelditzen da. Hori da, V-vektorearen luzera edo, edo moduloa.